Amerikako hegoaldeko estatua da. Bandera berdea, txuria, gorria eta arrano bat dauka erdian. 1.964.355 kilometro karratu ditu eta 112 milioi biztanle. Estatu hispanofono populatuena da. Janari pikantea jaten dute. Herrialdean izena nahuati hizkuntzako hitzetik datorkio. Ilargiaren zilboraren lekua. Latinoamerikako herrialde handiena da. Biztanle kopurua bigarrena eta hirugarrena den arabera da. 2 mendilerro zarkatzen dute herrialdea hego-ipar ekialdeko sierra. Badakizue zer lekua den?